Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Maskulinitateak, zarrak eta berriak. Eta azpitituluak? Durangokoarekin amaitu da final aurrekoetako lehen itzulia. Eta aurrekoetan bezala zer esana eta zer entzuna utzi du Durangokoak. Ikusi ahal izan genituen benetan ia negarrez holtza gainean bertsolariak nolabait gaiak ala behartuta. Saio Alkaizak polimaitasunari egin zion erreferentzia olako gogo eta feminista interesgarri batzuk utzita, baina holtza gainean egon ziren gizonezkoak azaldu zuten zaurgarritasuna izan da kaso oihartzun handiena eduki duena. Beinat Gaztelumendik esate baterako abestu zuen negar egitea indartsu izateko modu bat dela. Einautek benetan ia malkotan aitortu zuen sentimentalki zurruna zela. Julio Sotok, zeren gizon hoi asko kostatzen zaigu zaurgarri izaten kantatu zuen, eta Aitor Bizkarrak berriz, eta nik kanpotik gizon plantetan, baina barrutik negarrez. Edo Mendiluzek elkarrekin negar egiteari egindako erreferentzia hori. Zalantzari gabe, joera berriei eta genero ikuspegiari eutxita egindako aurrera pausoak direla esan dezakegu. Eta zalantza dukat horri egiten diogun gorazarreagatik ezote diren baiskin batean gelditzen irmo eta mezu feminista zuzenekin kantuan aritzen diren bertsolaria. Izan ere, maskulinitateak zarrak eta berriak maskulinitate izaten segitzen du eta bi urroietan igerian nabaritu izan genituen bertsolariak saio osoan zehar. Zortziko txikian Beinat Gaztelumendi eta Aitor Bizkarrak kantatu zuten pixukideak zirela eta Beinatek kantatu zion Aitorri berak egiten zituela zaintza lanak. Seiko motzean Beinat Gaztelumendi berriro eta Aitor Mendiluze elkarrekin egoten ez diren lagunei buruz ari ziren kantuan, eta nolabait hotz edo zalantzati eta mesfidati ikusi izan genituen, eta zer esan Einaut Martikoren ari buruz, berak aitortu duen arren ez dela eroso sentitzen, sortu da halako iruditeri bat bere gainea, Txirrita Berriarena edo bertsolari klasiko eta hortaz maskulinoarena. Esan nahi dudana da, ea zergatik goresten ditugun hainbeste halako aleginak eta zergatik gogaitzen gaituzten hainbeste mezu zuzenekin aritzen diren bertsolari feministak, eta bi, zaharra la berri maskulinitatea izaten segitzen duela eta hala izendatu behar dugula.